Naiz pertsona bat oso konprometitua erakunde guztietan eta ekintza guztietan. Gaztetatikan ja parte hartu nun Luistarren biltzarrean. Eta gero beriela eratu gendu baita ere gure txeiru asoziazioa. Eta 86an ja eskatu zidaten Lasaileko biltzarreko partaide izatia. Gero, tokatu zizaidan Getariko Salvador Deunaren berrikuntza, Eliz berrikuntza, eta hango biltzarrean ere parte hartu nuen. Eta ondoren, Zarauzko parroki eta San Peleoko ermitan ere bai. Azkenik, erakunde mailan, jarraitzen dut oraindikan, 2015an hasita Santana egoitzeko partaide biltzarrean idazkari bezala. Eta 2006 urtean sartu nintzen nagusi lanen. Gaur egun dauzkagu 15 bolondrez nagusi lanekoak Santanan. Eta berdin zean ere, eguneko zenturan ere daukagu beste 8 lagun dauzkagu. Tego dauzkagu baita ere, Aspazei laguntza ematen diona beste 2 emakume. Ni arduratzen naiz, balko alimentuzko gauza guzti jakin, ertera guzti jakin. Hau da, ni naiz koordinare orokorra gaur egun. Guk beti bezala garai hartan ere zian pelota eta futbola. Eta nik nun bereziki margotzeko ardura handia. Posible izan dudanik zenbait esposizio egitea, bai Donostin, Azpeitin eta gehien bat Zarautzen. Ni nago harro nire familiakin, nire lagunakin. Eta baita ere sentitu naiz harro izan detan almena eta posibilitatea margotzeko. Eta azkenengo kutxako langilea izatearekin. Beti behar izan den lekuan, beti egon naiz emateko lekuan. Eta ez naiz egon hartu beharreko lekuan. Hainko eskerrak, eta hori handia esan du da niretzat, eta alduen darentzako.